eskerrak emateko zan besterik gabe. Hau zue guztia gabe litzateke posible, entzule bezala etorri zeatenak, baina lagundu diguzuenak ere guztia antolatzen. Islariak zer esanik ez, entzuen irizpide, testigantza hoiekin guztiekin, eta dinamizatzen aritu zeatenei ere bai, kazetari lagunei, itzultzen angoian egon danai, grabatzen aritu dianei, en fin, hamen gauden guztioi bai, eta ez dauden bestein bati ere bai. Errelatoa guztion artean eraiki dugu, saio hasi dugu gainea araudiaren, normatiba guztiaren azterketa baten egiten, azterketa kritiko ba gainea, porque kasu hauetan, edo ikuspegi kritikoa eusten diogu, edo nekez nire iritziz behintzat, ateatzeik dakagu, pues, balioko ezer, bai. Gero maila lokaleko aplikazioena oso interesgarria izan da ere ikuspegi desberrinetatik, baina bat egindu aurreko saioarekin, eta hoain zuek itxi dezute gaurko ibilbidearen guztian tratatu deguna, hain zuzen ere zuen esperientziatikan ikusi baitegu lehenengo saiotikan, Mariaren saiotikan, aipagai izan diren eskatu biharreko zea erantzukizuna akatsak betetzen dituzten hoien guztietan, bai, sistema nola egituratua dagoen, eta orain bat akats egoten dira, eta erantzukizuna norena da, osea, behar hori ere aktibatu behar degula, esateko, bueno, zuri dagokizu. Hainbat akats egon baldin badia, edo ertzantzaren aldeetik, edo erakunden aldeetik, edo teknikarien aldeetik hainbatetan, edo jendartearen aldeetikan ere, osea, erantzukizuna zurea da, beraz nola eman behar diozun buelta honi. Eta azkenean, borroka guria izan behar ko dala, nirantzuk aipatzen zen duzuk Nert Amerika eta beste realitate batzu, baina gogoan de 1982an El Salvadorren bake akordioak sinatzen ditugunean enan Las Dignas eta Melida Maia Montesekoek eta esaten zigutela, bueno, ahora empezamos en la segunda lucha y esa lucha la tendremos que desarrollar solo nosotras, bai, emakumen borroka sari zian. Beraz, guri dagokigu, pues, jarraitza txokolan pila batekin ateatzen gehen mendikan, seguruenik beste jardunaldi batzuk eta izango ditugu zuek antolatuak edo gionek ere antolatuak, eta eskerrak ematia besteik etzen gehatzen. Bukatzeko berriro diot hasieran esan dedana, balorazio horri batzuko hor badaude, gure lana hobetzeko eta lagungarri izango dira, orduan eskertuko dizuegu, momentu batean tartetxo bat hartzia, hori bete eta eserlekuetan lagatzeko. Eta Oiane Bartra gaxorik dago, beraz ezin izan du etorri, baina onintzen baita hemen dakagu. Feminista, bertsolari, aditu eta emaza. Arratsaldeon, bueno, bai, Ainhoak esan duen bezala, Oiane Bartra gaixotu eginda, atzo sukarrarekin zegoen, torduan atzo arratsaldean nola biok emakumea garen, hasi ginen pentsatzen nola konpondu dezakegun hau, munduko ardura guztia beti guk daukagulako, ezin dugulako inoiz utz egin, eta orduan ea harrien azpian edo Euskal Herriko zein bazterretan aurkitzen genuen beste bertsolari bat azaltzen genion gaur hemen zer egongo zen, eta etorriko zen ona arratsaldeko zirietarako. Histeria pasatuta gero erabaki genuen ezetz, eskubidea daukagula gaixotzeko, eta nola nik gauza asko egin ditudan, eta ja oktabo de eszenario pasatuta daukadan, bakarrik moldatuko nintzela gaur hemen. Pena ematen ditu Oiana ez egoteak, baina kopla batzuk egin ditut balorazio moduan guztion artean kantatzeko, baina aurretik nahiko nuke jake hasierako ideia hori zen, bertzo bat botatzea pixka bat, ni berandu heldu naiz goizean, nola ez, baina nik ikusi dudanarekin, nik egingo nukeen ondorioa, hori zen ideia, ondorioak bertzotan botatzea, orduan bertzo hori botako dizuet, eta gero ia guztion artean gustatuko litzaidake prestatutako kopla kantatzea, gaurko gaiari lotuta eta etorkizunari lotuta. Vamos a ello. Gatazketan beti gara, bazter, bazterraren, bazter, sindikalgintzan lanean, ez dugu pintatzen ezer. Politikan sartu ginen, ta politikan ere zer.
histerika malfoia da, entzun dugu mila bider, jipoituta hiltzen dira, hainbat emakume eder, ubelduta bizirauten, burmuin alu edo izter, baina lanean jarraitzen, dugu naizta lanean ler, iraultza posible baita, feminismoari esker, iraultza posible baita, feminismoari esker. Bueno, torduan guztio batera kantatzeko, ba, ez dakit, doinua da Mikel Aboak, Joseba Sardonaindiaren zenbat gizon esaldi baten, kopla batzuk musikatu zituen behinola, Oihaneko pagoak blai, eta hori da doinua, badakizue, Oihaneko pagoak blai, aireratu ziruelai, gutxi gora, bera, nien aiz oso kantariona, baina, bueno, gaur estiratuko gara, gure buruari barkatuko diogu. Bat, bita, iru. Zer da bizitzen astea, alduntzen ikastea, dakiguna da txungoa dela, aluduna izatea, aluduna izatea. Oztopo traba andana, tori berdintasun plana, zertarako den jakin ezarren, konpontzen omen dudana, konpontzen omen dudana. Ez laguntza ez ukendu, zerbitzu lanak atzen du, laurterik behin ezin digute, lanean lortuak endu, lanean lortuak endu. Jipoitu humilatu hil, bizi buru makur humil, ustez aldatu ezin den hori, andrakaka batzen dabil, andrakaka batzen dabil. Lana eta duintasuna, familia maitasuna, utzi kontuak bizitza bera, daldarrikatzen duguna, daldarrikatzen duguna. Arro gara feminista, borroka hain da polita, biktimismoa baztertu gendun, egun hartatik hasita, egun hartatik hasita. Eskerrik asko.